Belarribero, bai, esan? Hemen, estreinaldiz lehenengoz, izugarrizko lehenengo Euskal Herriko linea erotikoa. Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan. Datorren astetik aurrera, asteazken larun bat eta igandetan gaueko 10etan hementxe, kolpez kolpen. Kamiseta freskue, ikuste duzue? Kamisetak zozketatzen ditugu. Sartu Belarribero eta kolpez kolpen Instagramen eta bertan jarraitu argaituzue bietan. Eta kontuz, eskutatik kentzen ari zizkibuta, animo, venga! Belarribero bai, esan. Gora Euskal Travestiak, Albina Stardust. Kaixo? Kaixo, cariño. Ongi etorri. Mila esker, amor. Zer da, ze marabila da hau? Pues marabila bat. Euskal Travestiak elkartzen zeate 10 bat eta hau egiten duzu, kontatu jazu zer? Pues marabila bat, nire ditu zidaten Zitfestetik bapatean eta esan zidaten 10 laguna ditugu, 10 travesti nahi ditugu eta esan nun. Pues noski baietz, cariño, 10 travesti. Eta hasi nintzen deiak egiten eta denak antolatu genuen hau. Eta pues hori lujo bat, erabaki genuen bakoitzak bere momentutxoa izatea, ez? Azkenean erakutsi nahi genuen ere, draga egiteko ez dagoela modu bakarra. Izan daiteke Lady Gaga, izan daiteke Jogurina Boroba, izan daiteke bapatean euskal dantzak edo sorgina bat, osea, orduan denetarek ikusi genuen Zitfesten, eta hori erakutsi nahi genuen, draga egiteko modu asko daudela. Draga egiteko modu asko, eta ikusten duguna, zuk esan duzuna, oso anitza, ez da? Ze gauza desberdin egin daitezken, ze giro polita. Hasi gara ja horri ikusten dugu, baina hasi gara pixka bat onartzen
Ze desberdinaren, zean hitzak izan gaitezken, eta ze ederra dan hori? Ba, gutxinaka bai, nik esango nuke bai ez. Oraindik ere asko falta da, eta oraindik ere, bueno, pues lan handia egin behar dugu, ze, bueno, pues, gauza askotan ikusi dezakegu ez, pues igual ez zaigula oraindik ere artista kategorian jartzen, edo ez zaigula beste artisten mailan jartzen edo, baina, bueno, pues gutxinaka lortuko dugu, eta jendeak ulertuko du gure artea, eta ulertuko du zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun. Eta zergatik, hori oso garrantzitsua da zergatik. Nei barkatuko jazue, esatea baina hasi baino lehen, berari begirari nitzaion, Albinari, esaten nun, zein makillatu zaitu, zeinek jantzi zaitu, zen marabila dau. Eta berak egiten du? Bai. Nola? Bai, urteak praktikatzen eta YouTubeen bideoak ikusten eta ikasten, eta hola izan da, hasi nintzen AliExpresseko makillaje supermerkea erosten, eta praktikatzen, eta pues, horai arte, urteak izan dira, eta bueno, pues hori, nire arropak ere nik egiten ditut, hilordeak ere nik horrazten ditut. Esan zazu gainera, gona hori eta amerikana hori galtza batzuk omentziren, hori da, bi galtza, bai. Ni banukan bat, etxean, eta esan nuen, ziazarik nik honekin, eta gona sortu nuen. Eta gero nuen, eskez zerbait falta zaio. Eta erosi nuen bigarren eskuko beste praka berdina, eta ginoen txaketa. 2018an, esan zen hon, ni Albina naiz, Albina jaioko da. Nola izan zen lehenengo momentu hori, Albina sortzearen momentu hori? Begira, Albina nik ez nuen sortu. Vale. Ni beti esaten dut, ni travesti jaio nintzela. Osa, nizte dut hori jaiotzen garela. Ze, ni txikitatik banekien showa pila bat guztoko nuela. Niz sartzen nintzen sofatzean, ia biluzik, nire aizparen gora bat jartzen nuela bufanda bezala, eta nire amaren takoiak, eta etortzen zen nire familia, nire amak playari ematen zion, eta entzuten zen Lady Mermelad. Eta 6 urterekin, eta ni ateratzen nintzen plan, plas! Eta showa egiten, eta karo, nire lehengusuak hola flipatzen. Eta ni banekin travesti nintzela, karo, pues, nera bezaroa, no seke, izan barzara normatiboa eta heteroa, eta oza, imaginatu, ke horror. Eta gero, nintzen Gasteizera ikastera, eta zen hon, hiri berria, jende berria, basiko naiz, probatzen, no seke, experimentatzen. Eta 2018an, edori zen Iruñara, Jogurina Boroba, la gran Jogurina Boroba. La gran. Orduan, karo, beste aizpa batek, Donatella Manik, esan zian, atera, etorri nire etxera, neba duzu makillatuko gara elkarrekin, no seke, eta ja animatu nintzen. Eta Joguk esan zidan, irek Instagrameko kontua, eta euskera, eta no seke, eta no seke, kuanto ez da ni. Pues aurrera, cariño. Que locura. Pues aurrera, eta pues hala, hasi nintzen. Marabila bat. Eta orain lehengusu haiek txikitan egiten zizuenak, ikusi zaituzte orain? Noski, eta zoragarri. Superfanak, noski bai. Badakigu horri ikusi zaitugu, besteak beste zure estilismoez hitz egiten ari zarenean, ikusi zaitugu body marabilloso horrekin ikurrina, lentejuela duna, eta zuk egina hori ere. Bai, nik egina. Zure helburua da denarekin haustea, ez da? Denarekin haustea. Erakutsi behar dugu Euskal Herria anitza dela, Euskal Herria modernoa dela, Euskal Herria 2023koa dela. Oraindik ere tradizioa mantendu behar dugula eta tradizioa garrantzitsua dela, baina bueno, berrikuntza batzuk ere ekarri behar ditugula. Berrikuntza batzuk ekarri behar dira. Ba, eta mundu, ze nire ustez, pues hori, tradizio ongi dago, eta nik ez du tradizioak kendu nahi, ez da gutxiagorik ere, baina bueno, tradizioko gauza batzuk berritu behar ditugu. Uztartu daitezke gainera, zarrak berriak eta gehiago berritu. Claro, baina gauza batzuk aldatu behar ditugu, pues jarrera matxista batzuk, edo tradizioa ez da aitzakia izan behar matxista izateko. Orduan nire ustez gauza batzuk berritu behar ditugu. Hurrengo pausuak, ikusi zaituzu hemen euskal travestiak esan dugu gora eta gora beti. Ze bide, badituzue artista zarenean, badituzue gauzak, badira orain festak ere laster hasiko dira Euskal Herri guztian, barna badituzue ia milake historitxo? Baditugu, eta ari gara oraindik ere gehiago hartzen eta gehiago lortzen, bai. Gehien bat orai arrotasuna etortzen denean ja horitzen dira travestietaz. Baina bueno, egia esan, hemen Euskal Herrian lan dexente dugu, Horre ere kritika badago, ez da? Batzutan gogoratzen da, askotan esaten dugu, ez da? Emakumearen egunean bezala, gora emakumeak, eta gero urtean zer ez da existitzen. Arrotasunaren egunean, bai, ordun osoan hitza gara, eta ordun etorri travestiak. Bai. Eta urte guztian zer, hemen gaude? Neri, alde batetik eskertzen dut gurekin kontatzea, ez, eta uste dut ere garrantzitsua dela, hori travestiak egotea arrotasunean, ze, bueno, askotan ere ez gaituzte ikusi travesti hoi, ez, edo jende askok oraindik esaten du, niz naiz horrekin identifikatuta sentitzen, edo hori ez da nire arrotasuna. Txika. Barkatu. Osea, no se desta favorez. Orduan garrantzitsua da travestiak egotea, baina egia da, pena bat dela edo, pues beti arrotasunaren egunean deitzen digutela, edo LGBT jardunaldi batzuk egingo dugu travestiak edo, claro, hor egon bar gara, baina zergatik ez
pues, txosna batean, herriko jai batean, ere goten garela, Eta egia da ere, hori ere aldatzen ari dela, eta txosna askotatik ditzen digute esaten, jo, eske zerbait berria nahi dugu. Beti dira, betiko taldeak, zoragarriak dira, eta oso onak, baina, berritu behar dugu. Edo orain, hauteskundeak datoztela. Imaginatu, hauteskundeak datozte, eta berdin zait, edo zein alderdiko kanpaina batean, beti ateratzen dira musikariak, ez dakize, travestiak dantzan, zergatik ez? Bueno, bai, hor ere ikusi behar da gero ze ideologia duten eta gero benetan travestiak baloratzen dituzten. Edo erabili nahi dituzten politikoki. Eta, begira, LGBT laguna. Hori ere nabaritzen dezu ez, da? Erabilera. Erabilera soziala, politikoa, ze moderno eran beti dago, ez da? Ez nik lagun bat dauka travestia. Claro, bai. Travesti bat jartzen dugu gure kartelean, travesti bat jartzen dugu gure ondoan, eta txek. Orduan, bueno, pues a ver, balantzan badu, azkenean, dena ez da intxarra eta dena ez da inona. Mintzat argia daukazue, zuk esan duzu txikita, jaiotzetik zera travestia. Orain, izan duzu aukerarik ere ikustea jende zu baino bazegoa zu oso gaztea, zera Albina, baina zu baino bazegoa eta esatea, venga, zure bazera, animo, oraindikan itxita dagoen persona hori, ez da? Oraindikan ez da nausartzen. Bai, eta hori da gure lan azkenean edo hori lortu nahi dugu, jendea inspiratzea. Ez bakarrik drag artistei, hoiei bereziki, baino mundu guztiari. Osea, bere etxean dagoen pertsona bat, eta ez dakit, igual ez duna jantzten nahi duen bezala jantzi, edo ez duera, gona bat jantzi nahi duen, baina ez, hori inspiratu nahi diogu. Eta nik ikusi dut, jende asko idatzi en plan Instagrametik, eta laguntzen, pia lagundu didazu, edo tal. Noiz bat egin dugu ere makillaje tailerrak, edo pertsona batekin geltu gara adibidez Iruñako Arrotun, elkarrekin makillatzeko, eta bueno, hori da politen azkenean, eta hori lortu nahi dugu jendea askatzea. Jende askatzea, ze zaila den, ez da? Aske maite, aske bizi dio abestiak, ez da? Ze zaila den? Baina oso zaila da. Eske guk ere esaten dugu, eta gu ere ez gara guztiz aske. Ze gu badirudi, nahi dugu, jantzten dugu, eta no seke, baina ez da egia ere. Euskal Herrian, esaten ari gara, artista moduan, espektakuloetan, Albina atera diteke kalera horrela tranquilamente, eta Euskal Herrian ez da arazorik, edo oraindikan tabu asko? A ber, arazorik nik egia esan ez dut izan. Ez dut inoiz ez errola fuerterik edo bizi, baina, bueno, begiradak beti hor daude. Enbidia begirada dia jakin dezazun, Bai, baina, a ber, eske gure lana hori da. Deramak behin esan zidan, nola begiratzen dizu mundu guztiak, eta esan nion, ama, eske ni hortako ateratzen naiz kalera. Eske bestela, betzeret nire etxean, cariño. Osea, eske, noski bai, Hau begiratzeko dago. Claro, ni hola jantzema nahi da jendak begiratzeko, eta debateak sortzeko ere. Zenbat aurren zuten ditut, baina hori zer da neska edo mutila. Eske hor dago gauza, eta zergatik bat edo beste. Gauza gehiago daude munduan, cariño. Asko zean hitzagoa da. Noski baiet, ezki dena badirudi txuria eta beltza, eta koloreak oso politak dira. Albina, Jennirekin egon zinean, Euskal Travestien... Jenny zoragarri, Jenny maravilla, Jenny presidenta. Jenny Lau guretzat. Me encanta Jenny Lau. Orduan, berarekin egon zinean, Jenny, zer moduzkoak giroa ikeragarria, ez da? Primeran, ez naben ikusi inoz halako zer, eta egiz izan, kamaratzi esan dut, baina seiz festen gehizien guztiatena izan zen Euskal Travestisek eta elektropotxotxek. Da, kristolako kontzertuak egon ziren, eta esan ibida, baina... Maravilla elektropotxotxe, aipatu dugu, osaske dira, maravilla. Maravilla, urrungoak, ona. Hori, esan dutena, penia igual, estenatoki egin txiki zeizetie, jente asko horre sartunde, baina, bueno, horrengo batean estenatokian dizau bat, bai ez da? Esperimentu bat izan zen, hori argi dago. Gu ez gara Samantha Hudson, edo gu ez gara Gozategi, edo gu ez gara ez dakit nor. Orduan esperimentu bat izan zen, barkatu zatie, niri Samantha Hudson baino gehiago guztiaten, eta ez da bromie. To, Albina, to. Ez da bromie. Baina, jarraituko dugu, eta datorren urtean estenatokian eta datorren urtean Super Bowla egingo dugu, edo ez dakit. Edo nire bizan, igual, ez? Super Bowla, amaika kementituko du, berazte egin bada. Guazen ikustea elkarrizketa zatitxo bat gure Jenny eta Albina izan dakoa. Albina, zer sentitzen da hemen egotegaz? Postasun ikaragarria, oso urduri egon gara egia esan, baina gero eski da zoragarria, jendea da zoragarria, argazki pila egin ditugu, besarkada pila eman ditugu, jendearen energia sentitzea da zoragarria, sentitzen naiz Madonna. Madonna baino hobiagoa zara zer? Lady Gaga. Eta zenbat ensaio indozue hau lortu alizeteko? Ze benetan be, souazo. Pues ez da asko egia esan,
gu travestiak oso improvisatzaileak gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zeukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta bai, baina gero hemen egin dugu par baten zegu, eta listo, talentua hor dago, cariño. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travesti zer bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon, egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues es lo que, hori da egiten duguna, berriz itzutzen, travestiak edonon egon bar gara, eta identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela, ez dakin non, ez izkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugu lekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko, holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez eta favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu, baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño, eta izan aske beti! Gora Euskal travestiak! Gora! Ora! Hakinean hitz egiten hemen, Horain Jenny galdetzen zionean, denbora pila baten saiatzen eza? Ez? Ta Jenny, Alegia, zuek zeate travestismoaren bertsolariak. Bai, travestia gara oso improvisatzaileak. Egiten duguna da, pues momentua baduguna eta listo. Azkenean, baitugu gure koreografiak edo koreografia komin artean nire kasua, no? Baina bai, eta egiten duguna da, pues hori musika interpretatu, lip-synca egin, eta gero pues gehiago gustatzen zaiguna da mikrofono izatea. Eta jendarekin hitz egitea. Eta jendarekin, no seke, eta ondok pasatzea, eta mezuak bidaltzea ere. Zeate monologista, aktore, dantzari, abeslari, polibalienteak zuek ere? Bai, begira, joan den larun batean egin nire lehenengo monologoa. Ez egiten nuen monologo bat, beste travesti batekin egin nuen elkarrekin, baina, gustatzen dugu bien artean burmuin bakarra dugula, orduan monologo batera. Eta lehenengo bat egin nuen, eta oso ondatera zen, cariño, nik denetarik egiten dut. Nik bete diot, nire talento baizu zein den, ez dut ezer berezik ongi egiten, baina nik denetarik egiten dut. Polibalientea, gure kideotek, mirenek beti esaten du, gugeak polibalienteak, denetarik, den hausartzera. Eta referenteren bat edo izan zuen honoz? A ber, Lady Gaga, noski baiet. Lady Gaga beti batzen dut, eta Lady Gaga izan da nire referentea gauza guztietan. Baina gero ere, nik ez beti izaten dut, erreferenteak ez dira famatuak izan behar. Nire ustez, erreferenteak dira, nire ama da referente bat, nire herriko florista da referente bat, porque zen emakume zoragarri bat, holan referentea, eski edo nor, Jogurina Boro bada referente bat, baina nire bikotea ere referente bat da. Zein da zure fan handiena? Nire ama. Zure ama ez da? Nire ama ikusten du, seguro dagoela hau ikusten, kaixaniti. Nire amak dena ikusten du, showetara etortzen da, oza... Maite mindua dago. Bai. Albina zea. Normala. Albina, esan dizu eta kasu hasieran, ez dakit nik galderak bapatean motatzen ditut, eta pixkat jarriko zaitut agian tartetxo batean. Abesti baten zatitxoren bat, esan diatu bapatekoa bertsolaria batu. A ber, akapelarik ez dakit ongi abestatu da. Venga, bestela Jenik eta biokingo deguzio zer fondoan. Vale, autotunerik ez duzue? Jarriko dugu autotune, bai. Autotune gero, venga, gero pospo jarri autotune, cariño, bestela. Venga, hau da, tulituli abesti ezagutzen duzu? Ez. Pues oso gaizki. Que desastre, ja, penko. Nik bai. Zuk bai, zinena da, zer da? Ez que ni zeitzespen entzuna. Ai, bale, bueno, bota. Jogurina Boro bat abiokin genuen. Bale, bai. Tulituli, ordan abestiko dut nire zatitxo bat, Bale. Venga, ba. Estari, belarri. Venga. Zatoz gurekin batera, ez galdu zure aukera, izan marika boiera, guazen alduntzera, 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 guazen alduntzera. Taberna batean, gaude laino artean, begira da itzuli, egin zutuli, egin tuli-tuli. Hau da zure gaua, sentitu araua, sentitu aske, maitatu aske, eta gero izgizten, koratu aske! Barkatu, ez duzu gira autotunerik, Pizkatxo bat. Zuk ez gaituzu ikusi abesten horretik zehazu artista, eta gu beste bat. Bueno, hori dantza bestela, eta purtuko dugu beste sofa bat, cariño. Hoi da. Marabila bat, egiten duzuna eta esan duzuna, ez da? Ze garrantzitsua den mezua zabaltzea, jakitea egiten dezuenak helburu bat duela, eta aurrera begira. Hori da, eta hori da garrantzitsua, eta jendak ulertzeaz garela inortaz edo ezertaz jantzen.
zuk ulertzen baduzu gona bat eta hile luzea emakumeen gauza dela, zuk duzu arrazoa, cariño. Ez guk. Jenny, amaitzeko uzten dizun, nahi badiozu galdera bat egin, dena esan da. Ja, amaitzen da, cariño. Hombre, ja. Ez que oso gustora da. Baitezke urdu bete, eta esten bazea, abesten eta urrungoia dantzan, petamos. Hombre, aurrengo egin behar dugu show bat, hemen, zoen gire koristak edo lako zen bai. Ai, meses, prestetan dugu bideo bat, del Hombre, perrera. venga, noski baiet. Ez esan birritzen ze azten ni makinetan, Bideoklip bat bestela, ez da presupuesto dauka Ameka Telebista, cariño. Egin dugu bideoklip bat momentu batean, Pim-pam. Olako platotxu bat, Pimpan, bale, idea batzu jarri zizkit, baina utzi behar diazu bodi hori, favorez. Utzi kurriñeren bodia marabila bat izan dela. Bale. Bueno, benetan Albina, zoragarria zu ezagutze, eta orain amaitzeko, hain ondo saldu diazue, elektropotxotxe jarriko dugula. Mila esker, Albina. Mila esker zuri, cariño. Eskergazko elektropotxotxe. Jennifer López. Oso ondo, bai, espero genuen ja, baina hainbeste ere, eta giroa izan da aparta, oso gustoa, lerrin dago, bai, izerdi patxetan, zer eman deu? Bai, bueno, zuek beti moten dozue da, nazta? Bai. Ez da zeidalako gu herritan, zein tokita bat zela, saiatzea hor, atope. Festivaletan askotan egon zarie? Ba ez, gure lehenengo aldia da eta esperientzia superpolita izan da egia esan. Eta, bueno, nahi bazue gehiago ditu, gu prest, juteko, Eta anekdotarik, ondik? Ai bai, anekdota! Superpolita. Oso polita. Aiginan hor, tomate el palo dantzatzen hor, eta ez dakizte, eta derrepente ikuste du publikotik amona bat, etortzen Maritxu etorri zala, enfiladísima, baina nik pentsatzen nola benetan, en plan, bronka botako egu, zeo zein deu, bronka botako egu, ze zetorren, zuzen, eta derrepente hartzu eta gukin dantzatzen hor, baina perreo, Maritxu, love you! Bai. De todo, eukidegu ascensoren ataskatu ginen behin, bueno, eske gauza asko. Baina instrumentu ekaz instrumento barik? Instrumentu gabe. Instrumento barik bai? 6 pertsona barruan, así que... Ole, venga, eurre! Beti zehose da gau, kontzertu baten zehose pasatzea, baina bueno. Bai. Superatze du, gaur baita rueda pintxau zaigu. Bai, eta aurrea. Bai, enfokatu. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Zeba ikuste dozue makrofestival bat, olako makrofestival bat, izeleikela herriko jebe bai? Nik uste Zeit Fest nahiko herrikoia dela, osea, ez dakit adibidez etordia Iruneko jaizkibe konpainia. Eta bidea super herrikoia, gure bai normalen herriko kaletan ibiltzea eta da oso herrikoia. Orduan ez dakit, izan da festival herriko mix bat. Bai, oso, ni egia esan oso, sentitu naiz oso, bai, eroso eta ere baita euskararen presentzia ere baita asko nabaritu da. Alba, gora Euskadi askatuta! Gero daude olako janari postuak eta, bueno, pues euskaraz ez dago ona ez da bat. Shit! Ai, hau ez jarri. Sekretutxoak! Ez asko pegatu, baina hain irakurri eta horre joto, eta ez baino musika aldetik eta bai, dana dalakoa oso gertu sentitu da. Musika, gitaraua, bai, dena, bai. Ba, animo neskak, egurre eta... Egurre, Julia! Bai, asko!
Erretreta eta giroak sutan jarraitzen dugu. Gabon, ongi etorri, miren, Maider, ekine. Gabon. Esan dugu, sutan jarraitzen du, behin baino gehiotan esan dugu, ezta? Macronek blindatu du juridikoki, baina orain dei egiten dio elkarrizketari, ezta? Behin blindatuta ezagitu ze zentzu daukan honek. Bueno, egiten du, guraso askok egiten dutena adin txikikoekin, esaten du, ulertzen dut, aserrez daude, zure aserrea ulertzen dut, baina ez daukat beste erremediorik, hau egin beharra daukat. Horrelako jokaera bat eramandu aurrera, herritarrak adin txikikoak bailira. Eta okerrena da, seguruna pasako dela, aserreak iraungo du, baina badakite, oso ondo dakite zer egiten ari diren, eta pasako da aserrea, eta aurrera jarraituko du, eta Estatu Frantseseko hiritarrak gero eta beranduago hartuko dute erretreta, mundua agintzen dutenak ala erabaki dutelako. Ez dago atzera biderik, ez da? Argi esan dezagun. Lehen Mirenek aipatzezun, protestek akaso izango dute epe muga, eta egia da ni aurreko astean Baionan egon nintzela justo iragarrita zegoen azkeneko mobilizazioan, ze biharamunean sartzezan epai bidera, edo onartu zuen, justiziak Macronen prozedura legezkoa bazela. Eta han zegoen jendearekin hitz egiten, hori esate zuten, egunez egun, 12 eguneko grebaldiaren ostean edo egunez egun abaritzezala geroz eta jende gutxiago zegoela. Egia da, Baiona ez da Paris, baina horrek eduki dezake epemuga. Gero Mirenek aipatzezun dala gurasoek aurrei bronka botatza dezela, eta badago, precisamente, Frantziak daukane aitakeriari buruz literatura akademiko pila bat, Judith Balderrek adibidez askotan aipatzen du Frantziak oso ondo egiten dula aita estatu papera, norbait estaturen bat eredugarria baldin bada hortan, Frantzia dela nolabait bronka botatzen dizu, baina gero ematen dizu edo zigortzen zaitu, baina gero ere ematen dizu beti berari lotuta egoteko, eta ez da lehenbiziko aldia Macroneko lako gatazka bati aurre egin behar diona, eta aurrekoan estatu eztabaida edo iragarri zuen, eta martxan jarri zituen herri-zerri galdeketa batzuk, eta jaka horien historiarekin, eta hori guztia. Eta gero, zertan geratu da, edo zertan adierazi da emandako prozesu hori guztia, ez dakit horren ere eztabaida iragartze bat badu ere seguraski izango da xetasunetan geratzeko, ez? Orduan, ikusteko dago zenbaterainoko indarra edukitzen jarraitzen duten protestek, zenbateraino luzatzeko gaitasuna daukaten, eta naiz eta indarrez ezarri 64 urtetar arte jubilazio ezin dela hartu, naiz eta gainera baldintza horiek oso ez da 64 urte bete eta jubilatu zaitezkela, baina baizik eta horretarako baldintza batzu bete behar dituzu. Hori da, ez da berez ja 64 urterekin dagokizula. Hori da. Baina ikusteko dago orain, xetasun horietan zenbateraino borrokatu daiteken edo zenbateraino izan daiteken eskubide sozialak oraindik blindatu ahal izatea. Badago sentsazio hori, lehen esan dudana, ez da, badago sentsazio hori agian jende gutxiago, edo ja ikusten dutela zaila dela atzera bueltarik, edo oraindik, posible dela, akaso iraultza bat, ez da?
Oso galdera ona da hori, eta gauza interesgarria izan da, edo lagin interesgarria izan da, aste hauetan zehar, Frantziako Errepublika, ez dezagun ahaztu, ikusi dugulako kaleetan. Batetik, polizia indarkeria intentsitate handikoa, eta ez da izan erretretekin bakarrik, ez dezagun ahaztu besteak beste aldaketa klimatikoarekin, edo eta naturgunekin zer ikusi duten gatazkekin ere indarkeria zantzu nabarmenak izan direla, eta hor nolabaiteko neurketak izan dira, zenbateraino dauen prest Frantziako gizartea talkarako batetik, ze hori egia da, Hego Euskal Herrian halako talkak ikusi ezkero ziurrenik poliziak bestelako armak erabiliko lituzke, ez da lehenengo aldia ez, tiroak airera ikusi ditugula, askoz talka murritzagoetan. Hori batetik eta bestetik egun hauetan zen nola garatu den, alegia. Egun hauetan esate baterako Macronek erreforma hau blindatzen zuen une horretan, kazerolada deitua zegoen, eta izugarrizko kazerolada ikusi ahal izan dugu, sare sozialetan, eta baita barrikadak ere ikusi dugu. Hainbat hiritan bereziki klase bajuaren ordezkaritza edo klase bajuena zabalen dagoenean, aipamen txiki batekin bukatuko dut. Egunotan etxebizitza zainbeste hitz egin dugun honetan, Frantziako etxebizitza parke publikoaren datuak atera dira. Eta alderatu egiten zen, ez? Frantzian parke publiko hau daukate alderatuta, baina parke publiko hori non dago kokatuta, ez da? Zerikusi zuzena dauka, estatuak etxebizitza sozial horiek bermatzen dituela, baina etxebizitza sozial horietan bizitzak baditu bere baldintzak, ez da? Eta kasu honetan, erretreta erreforma honen bidez, laneskua urte gehiagotara luzatzea, ez? Beraz, lagin oso interesgarria da, eta uste dut ondo begiratu beharrekoa, etorkizunean datorrenari begira, akaso uste baina gehiago erakutsiko digulako, ez da. Datorrenari begira, oraindik baditu gauza asko, ikusi ditugu ere gauza berriak oraingoan, erretreta alde batera utzita, luze joko du eta honek, eta borroka jarraituko duelako, aberri eguna izan dugu, aberri eguna hauteskundeak esan du orentxe ekinek ere oso ondo, etxe bizitzaren afera behin eta berri zentzuten ari gara azken egunean, nabari da, hauteskundeetan murgilduta gaudela, baina beno, hasteko lehenik eta behin, aberri egunaren bezperan argazki bateratu bat ikusi genuen, ez da, Maider? Bai, ni ane honintzen. Influencer berriak kolako eventotara juten gea. Ze ondo, Bueno, bai. Esan dezakegu kolpez kolperen 110%. Bai, ordezkatuta egon zela hor. Ordezkatuta zegoela, ez? Gazetari eta, komunikatzaileak ere, ez, Meder? Eta, ni ere... Eta ikerlari? Ni ere, eta batez ere kuota, ze... gaztetu nun eta feminizatu nun eta feministatu nun hango panorama. Bai, da nik ez nuen gaztetu. Eskerrak ez nintzen joan orduan. Baina gustatu zait. Hau, ondo, zu joan bazina beste faktore batzuk sartuko zenituzken, miren. Ia da, nire lagun feministek ezin zutela, baina gonbidatuta zeudela. Hori ere esan behar da, guain dela urte batzuk etzian kontuan hartuko, ez gintuzten kontuan hartuko, eta horren mintza ditzen gaituzte, eta, bueno. Zegiro, Maiderran, ze ikusi zen hon? Beitu, egia esan, harrituta gelditu nintzen, esate dugunen ordezkaritza politiko zabala ere, oso ordezkaritza politiko konkretuaz ari gera, baina bai egia da ikusi nula jende bat prestu eta lehenengo hauteskundeek noski zer ikusia eukiko dute, baina prestu horre egoteko jakinda hainbeste urtez zatituta ospatu den egun bat izan dela aberri eguna, ahalegin hori egitea elkarrekin egoteko ez bakarrik argazkian, baizik eta ondorengo ekitaldian, eta baita ondorengo tertulia momentu hortan, niretzat positiboa izan zen. Positiboa eta benetan eskertua ere unibertsitateko jende, esango dugu, ezakit, azken aldian ez, sonatua eta ikerlari olaintzatetxiak eta egon zialako. Askotan unibertsitatean dagoen jendeari edo gauden jendeari eskatzen zaigunen bustitzeko ez gu sentitzen dugu objetibidade bat edo adierazi behar degula edo ez gerala lerratu behar gauza batzuetan nolabait
hor gaudelako, ez? Eta ezakite, jakintxu neutroak direlako. Eta orduan han egotea ere oso interesgarria iruditu zitzaiten. Gero ja hauteskundei begira, eta ez da nire gogoeta, Eneko Itzesnaola kazetaria ere bertan zegoen, eta egitezun olako hausnarketa bat, EAJak aparatuko jendea bidali zuen. Zegoen Eneko Goia gaur egun Donostiko alkatea, gainera nolabait rol berezi batekin, ez harrera bat egiten Donostin zalako aberri egun hori, baina baita ere bazegoen Egibar eta baita ere esango dugu alderdiko jendea. Eta aldiz, EH Bildun kargu instituzionala daukan jendea edo izango duen jendea edo disputatzen ari den jendea zegoen usteet aparatuko, hau da publikoki lan egiten ez duen persona bat zegoela bakarrik. Orduan, interesgarria ikustea ere jokoa nun dagon, esan nahi dut otegi bat ez zegoen adibidez, ez? Zeudenak zian Maialen Iriarte, Mertxe Aizpurua eta Juan Carlos Izagirren lehen lerroan, eta niri bai deigarria iruditu zitzaidan ikustea joku eta dantza hontan nork nora bidaltzen duen. Eta Twitterren ezagite inoiz jarritu zuen Patrizia Zenteno du izena, eta protokolo kontuak ondo xietzen ditu eta egurra partitu ere bai. Eta, aberri egunari begira ere, zenolako liturgiak, ez, eta bakoitzaren jazkerak, dotore ematen zuen, ez? Ez esan armanitaz. Ze horrek ere bat du, bere mezua. Hori ekilen tarterako horreta daukat, baina egia da, bezperako ekitaldi esan dezagun bateratu bat, baina zer nola, zenbaterainoko edapena eta tartea duen aberri egunak, ezta? Interesgarria da eta esan barruen Mireneko beto jakingo du, esan barruen duela 80 urte. Barkatu, miren, ez da gitzergatik duten ideia lotura. Barkamenak ze laguna geran. Gorritu egin naiz. Gauza da, egia da, eta hau gomendioa. Sare sozialetan harakatu zertxoet, ze gaur egun badakizu argazkiak garai batekoak, Gare baten filmotekan bakarri zeuden eta gaur egun baditugu bertan, duela 80 urte, akaso Atotxa Realak izan zuen futbol estadio ezaguna, ni egiako auzokidea, egiako errepublikako auzokidea naizelako ondo ezagutzen dut, baina han bazen frontoi bat, Maitia frontoia, eta pena handia da, ze Donostiak alako frontoi bat izatea gauza handia litzatekia da tan hori badugula, baina bazuen karisma handia, eta han bertan duela 80 urte balkartu ziren garai hartako gizon asko, baina baita emakume batzuk ere, argazketan ondo fijatzen bazarete, garai hartan eusko emakume batzak Bilboko kaleetan ere izugarrizko desfilea egin zuelako ere, eta ni gomendatzen dizuet pixka bat aberri eguna eta euskal komunitatearen egun hori zer nolakoa izateko, badaukazue Black Beltza, gure erraldoi beltzak noizbait berriz ere kaleratera barko direla, ikusi ditugu drag queenak, zein ederra izango denen, dantzarien urteroko desfileak dira. Akaso, buelta batzuk ere non barzaizkio guzti honi, ordezkaritza eta liturgia, eta mezetako traje dotore zaratago, ez, ematen duelako, miren, konpondunenak esatzen. Esan dezu 36an, anilez diazaz zer eskaldetu nahi. Nik 36an aberri eguna gogondiz ospatzen zuten haien antzera urteetan aberri egunean nire galarik eleganteena jantzi ditu. Ni beti esaten nuen, ni urteztarretan baserritarrez, aberri egunean gure egun handian dotore jantzita. Nire gizona trajeakin eta ni takoiekin joaten ditzen beti manifetara eta lagunak horregatik beti anekdota gisa. Baserritar trajarekin joaten ziren? Urtezarretan, baserritar arropez, aberri egunean dotore jantzita, beti, guretzako. Nik deialdi bateratua horretara gizartearen ordezkaritza zein joan zen eta zein ez joan zen, baino fokoa jarriko nuke herritarrei non geratu zaigun aberri eguna. Aldarrikapen egun hori izatetik, nazio aldarrikapen eguna izatetik, oporretara joateko egun nola bilakatu den, deialdia egin ahal izateko bezperan batzearen kontuak, eta horrela, uste dut merezi duela aberri egunaren inguruan hausnarketa bat, abertzale sentitzen garenok, berriz ere heldu beharko diogula, aberri eguna, estatu propioa ez dugun bitartean, aldarrikapen eguna dela,
eta hori nola sustatu, nola bultzatu, herritarrek sentitu dezaten berea dela aberri eguna, eta ez kalendarioan bete beharreko egun bat gehiago. Nik argi dakat hori pasatzen dela egunez aldatzearekin. Esan nahi dut, zuk esaten zuen jendea oporreta juten da, eta bai, udaberriko oporraldia da, eta hangen den batzuk juntatu ginean tertulia. Antxe ginean, bai. Erabaki genuen aberri eguna bateratua baldin bada, ja que estamos, izan dadila beste egun baten. Asmatuko dugu... Ja que estamos noiz datorki gondo, maiatzalden? Maiatzaldean, iraila ere pentsatu genuen. Bitu diadak ze tiroi daukan. Begira. Ba, hemendikan deialdi bat, gu lagun aldetik, eta elkartu ziren batzutatik ere, iraila aldean, akaso, oporretatik bueltan, ez izateko berriro zea hori. Estropadak, euskal jaiak, sagardogunak, porrontxo jaiak, eta berri eguna. Nik uste dute irailan enkajatzen duela. Emakunderi saiakera egin genuen eskatzea martxoaren behatzia, Idoia Mendiari eskatu genio martxoa 8 ez izendatzeko jai egun, baizik eta martxoak 9 izendatzeko, gero manifata geroko parranda konpensatzeko. Aje ondo pasatzeko. Ez digu kaso egin emakundek, aberrorengoan erakundek kaso egiten diguten aberri egunaren alda. Ba, errazagoa da, irailan ez, mesedez. Vale. Ba, urrian, akaso, baina urri nahiko hasieran izango da zer berdin zaigu. Bueno, euskal egutegi bat egingo dugu. Bueno, menos mal hauek 36an hemen ikuste duzue guztitakoak ditugu, baina eskerrak gure diaspora ere badaukagula. Eta guzti honen inguruan bereek ere aberri eguna ezakit takoiekin, hori galdetuko nizukezu mendimartxara edo ematen jontzinean takoiekin aberri egunean, baina hori beste saio baterako utziko dugu. Rosarion, badakizue, Mesik bere murala dauka, eta guk ere bai. Bueno, ¿se acuerdan del mural enorme de Messi frente al Monumento a la Bandera? Que se hizo durante la Copa América y nos trajo mucha suerte. ¿Y se acuerdan después del mural de Messi en la casa de los Messi, donde él se crió, que nos trajo también durante el Mundial mucha suerte? Bueno, volvieron Lisandro y Marlene a Rosario a regalarle otro mural a la ciudad. ¿Me cuentan qué están haciendo? Hola, ¿cómo están? Bueno, contento de estar de nuevo en la ciudad. Estamos haciendo un mural en conmemoración del Aberri eguna, convocado por el pueblo vasco, rosarino y de todos lados. Y bueno, metiendo un poco de la cultura vasca ahí, poniendo nuestro granito de arena a la causa. Bueno, nuestros apellidos son vascos, somos descendientes de vascos también, así que es un honor poder sumar a este abrazo. Sobre todo en esto, en conectar con la tierra, con cada uno con su identidad, y bueno, en este caso es con el Aberri eguna, pero bueno, siempre motivándonos a conectar y a hacer en libertad. Conectar y hacer, ze polita. Izo da, mural oso ederra, lanketa eta hor munduko beste puntan Rosarion horiek ikustea, izo, pozten du, ez da, holako mural bat, ze polita. Bai, urrutitik, nostalgiatik, ez, erromantizismoakin bizi duten, ez, herriarekiko maitasuna. Orain dela 3 urte, Hamaika Telebistak itxialdia zela eta lanketa berezia egin zuen, ez? Kanpoko euskaldunekin eta horrela Aberri egunaren inguruan mezua jasotzeko eta izugarria zen, ez? Ba, nik uste dut, bertan bizi direnak baina askoz ere presenteagoa dutela Aberri eguna, ez? Eta, bueno, hori bada irakurketa bat egiteko. Horentxeko gura ekarri didazu saio berezi hura egin genuna, ekin eta biok amaiurren ikurriñak eramaten gintun haizearekin. Polita izan zen bukoliko hori ere romantikoa. Gora etorri gainera hori YouTubetik pribatuan jarri behar dugu, ez publikoan. Gure izen ona zertxo bat gordetzeko, ez da? Lenguan emakumeon seriotasuna eta humoren artean muga ze fina, ez? Ezaztu, kazetari izaten segitzen dugula, naiz eta hemen noizbait lotxa gutxirekin aritu. Aipamen bat egin nahiko nuke, Rosarioko mural hau, egia da Messiren muralak mundua zeharkatu zuela, eta Argentinan futbolaren pertzepzioak, nik uste dut txiki uzten duela atletikek Bizkaian edo Bilboandean izan dezakeena, eta baduela maila goren bat. Eta horren baitan kokatzea da, euskal komunitateak baduela sendotasun bat, eta belaunaldi berriek, gogoko dut, garaibateko euskal etxeen eskuindarrak zirenak, eta gaur egun ez hainbeste, baina nahiko konservadoreak direnak,
berritzeko gaitasuna badutela, eta azken titularra badatorkit baita ere justu egunotan ikusi bala Argentinako prozesu sumarizimoa egin zeneko pelikula, kasualidez egun hauetan ikusteko aukera izan dut, eta mural honi buruzko bideoa montatzen ari ginela, begi horietatik irakurri dut baita ere, ezta? Beraz, aberri eguna eta aipatzen dutenean konektatuz lurrarekin eta askatasunez, zein garrantzitsua eta zer nolako prozesuak bizi izan dituzten, muturrekoak denak, Argentinan, eta oraindik ere zenbat daukagun ikasteko hemen, baina, bueno, ekilez dut horregatuko. Hori, badakizu oraintxe ekinek guztia hau botadula esanez, kazetari serioa naiz, fina naiz eta analisak egiten ditut, baina orain bapatean ekil doktore dator, eta dena, Eta bai, prozesio batetik bestera hauteskundeak heldu dira. Son los de la Mani, aunque se vistan de Armani. Baina lasai, hemen guztia etxe bizitza barne eta dela? Seguridad jurídicoa bukatu da. Tuvieron que pedir refuerzos y 4 policías municipales fueron atendidos por el SAMUR. Izan ere, ez da ez gutxegorako izan, Txepe Lara zinemagileak pasagarri izan duena, eman dituzue titular bat, eta beste bat, hasieran polimilia, ez komunista, ez ex-militante de ETA. Bueno, aizue, Telemadriden esan dutena ikusi besterik ez duzue, ze nola manipulatu daiteken eta ez kazetaritza egiteko nola batu diren hedabide Espainiar batzuk besteak beste. Baina aizue, hauteskunde giroa dugu batetik eskerrak diasporari. Bueno, nuestros apellidos son bajos, somos descendientes de Orjo también, así que es un honor poder sumar a este abrazo. Eta eskerrak belaunaldi berriei eta Euskal Herria zuzenean festivalari. Izan ere, egitaragoa aurkeztu dute dagoeneko, beraz motorrak berotu, mugak gainditzen dituen beste festival bat badatorkigulako. 11 bertan izango da noski baietz. Baina gaur, aizuen, Nafarroan kriston martxa dabil, ez da? Pentsatu duzu inoiz, Kardo Party bezalako itzordu bat egin zitekeenik, batira, Maruxa kolektiboak deituta, Badajozko gonbidatu bereziak ere izango dira. Kit, autofantastikoa. Bazenekiten bideoklip honetako autofantastikoa Sabadeletik ekarri zutela, eta mutil jator horren amonarena zela, bai, halaxe da. Pero un dato clave que sabía solo que es que por la noche José Mari es Maribel. Ederki, hauteskunde kontuak, prozesioak eta aberri egun post-pandemikoak denetik dugu aktualitate honetan eta jarraipena ematean noski baietz gure egitekoa hemen egunero kolpez kolpe. Eta hortxe umore finez egindako ekil doktorea, Armani ez Armani, flekillo ez flekilloa, hori ere kritika hori izan da, ez da? Hauteskunde garaitan da, hori da, gehien hitz egingo dana. Azken finean olako gauzetaz hitz egitea. Euskaldun jatorra, zer da Euskaldun jatorra izatea? Uste dut, segun non, eta Patrizia Zentenori kaso egin da, gizona gorbata duna, batzutan, bestatutan gorbata, baina... Nei egia esan, flekilloaren historiarekin, oain dela, usteet, 5-6 urte, Hortuzarrek ja aterazun motozerrakin mozteko flekilloa dedikatu nion iritzi artikulo bat. Eta berriro atea dunean, eta gerora Arnaldotegik erantzun dionean flekilloaren historiarekin, eta berekin ere sartuz, eta bere burusoilarekin sartuz, esaten nun, ez da posible inork ez dauka aholkulari feministarik esateko beste era batera erantzun dezakela
esateko ezin ditula olako komentarioak ez naiz ari Otegi bakarrik, hortu zarretaz ere ari naiz, ikaragarria iruditzen zaitu, haindikan ezin eman buelta honi guztiari. Eta esan detela aholkulari feministana aprobetxatu nahi eta hauteskundeen kontuarekin asko aipatzen ari den zerbait dela, hautagai emakume asko daudela, baina horrek azpimarra ez dula berari azekartzen politika feministak egitea, eta are gutxiago hautagaien egiteko moduak eta alderdien lehentasunak hala direnik, ez? Eta ez omen dago, hau Zuriñe Rodríguez irakurri diot, ez omen dago aholkulari feministarik edo komunikazio arduradun feministarik oroar hauteskunde kanpaina honetan. Bai, guri dagozkigun hauteskundeetan eta baita Espainiakoetan ere ze horrere estrapolatu dezakegu, Yolanda Díazen historiarekin, Irene Montero jasaten ari den indarkeria horrekin guztiarekin, eta horrekin aprobetxatu nahi nuna azpimarra iteko. Gaurko analisiarekin bukatu egin behar dugu. Sentitzen dut, gehiago nahiko zenukete hitz egin, ez da? EHZ-tako analisirik ez da egin behar? EHZ-tako analisia, bai, EHZ-tako analisia. Nahi dezu EHZ-tara joan? Festa usaitu, eta aragoaz denak, arazo txiki badaukagu. Niri planen ona iruditzen zait. Nire bai. Guzti honekin gainera badu, ez? Zer ikusi zuzena. Badu, gainera, esan dezagun, esan dezagun, orantxe izan da apirilan gaude, baino batoz, uda, giroa, usaia, kontzertuak, musika, eta gu, han, EHZ zuzenen aurkeztu da. Gauzetik ala urtsetik, jagitzen dira gauza. This is the prophecy. This is the prophecy. Norbegira izan da ere gukere berdin egin nahi genuke. Animalia naiz eta, animalia naiz eta. Euskal Herria zuzenean, hasi gara hemen ja erdi dantzan, eta kantuan falta zitzegun zerbezatxoren bat, alkoholik gabekoa, kaso bat emateko. Bueno, en fin, eta amaitzeko plan zoragarria, asteburu hontakoa, Iruñan, Kardo Party. Hori bai, neskak? Nik ez duen ezagutzen Maruxa kolektiboa, eta egia da harakatzen eta ikertzen hasita, aurkitu ditut sorkuntza deigarriak, berritzaileak, askorentzako kaso. Puskatzaileak. Alegia Iruña aldean, ez da? Bai, nik ezagin Nafarroan beti kriston martxa dabil. Beti izaten da kontrasten lurraldea dela, ez da? Beste behin ere, Kardo Party. Zek, pentsatuko zen Kardo Party. Party bat. Ez, baina, bakizu erakartzen. Hoi da, erakarri egiten du, dauka puntxa. Eta Kardo Party gustatzen. Eta kartela bera, diseinua, oso toke retroa modan dagoen garaiotan, esaten duzu, Atarrabian tote maretoan, eta patan Kardo Party, Maruxak, eta La Villa Rusa. Tak, hortxe daukaguna. Beno, honekin utziko zaituztet? Zeke jo nahi dezu, agenda kulturala, politikoa, hemen denetarik egiten dugu, fotraka esaten dezu ezuek, realizaziotek esaten diate fotraka, falta da, zoia bizio daukazue. Bueno, ekine, Maide eta Miren, mila esker hemen izateagatik iruroi, eta zuei ere, mila esker datorren astean, hementxe, bale, footrak eta guzti, venga. Le pones panteca o le metes queso. Si comes todo junto te quedas tu muñeco. Talo, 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 talo de chistorra. Siempre chocolate, a mí eso no me mola. Le pones panteca o le metes queso. Si comes todo junto te quedas tu muñeco. Talo, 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 talo de chistorra. Siempre chocolate, a mí eso no me mola. Le pones panteca o le metes queso. Si comes todo junto te quedas tu muñeco. Talo, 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 talo de chistorra. De chocolate, a mí eso no me mola. Le pones patata o le metes queso. Si comes todo junto, te quedas como muñeco. ¡Soy la puta ama! Ya no soy la mamá, no soy la puta ama. Hoy me voy pa' siempre, me voy a partir la pana. No soy ama de casa ni señora del hogar, porque mi amiga
Cocha a mí me ha hecho despertar. Ya no soy la mamá, soy la puta ama. Hoy cojo la puerta para irme a las Bahamas. No os he dejado nada en la nevera, porque vuestra madre ahora es la puta fiera. Dejo los sofritos, ya no hago lentejas. Lo que hago ahora es lo que sale de mi almeja. Ya no limpio el polvo ni paso la aspiradora. He hecho polvos por el mundo, soy Dora la exploradora. Ya no limpio juntas, no más Blanco España. Y es que ahora tu madre es la gata que te araña. Ya no friego el piso ni te hago más la cama. Y es que desde ahora yo seré la puta ama. José María Cocha bautizado, un hombre cortito, sencillito y de su agrado. Mi José María Cocha llamó Kit, y en los ratos muertos no paraba de pedir. Kit, un bote de Brumel. Kit, celta sin boquilla. Kit, olivas gazpachas. Kit, tráeme Farmatín. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero su Josema es un enamorado de los coches del pasado. Mi José María coche atuneado, 3 o 4 cosas para volverlo más mundano. Mi José María el coche llamó Kit, y en los ratos muertos no paraba de pedir. Kit, un forro de bolas. Kit, ambientador de pino. Kit, el cassette del junco. Kit, la foto de la niña. La niña. Es padre Josema, tiene 2 retornos, una perra sorda y 3 o 4 matrimonios. Pero un dato clave que sabía solo Kit es que por las noches José María es Marín. Pero un dato clave que sabía solo Kit es que por las noches José María es Maribel. Kit, 2 piezas de espuma. Kit, un culo de goma. Kit, 3 boas de plumas. Kit, tanga y bandera. Y es que Maribí es una enamorada de cualquier mariconada. Y es que Maribí es una enamorada de cualquier mariconada. Y es que Maribí es una enamorada de cualquier mariconada. Y es que Maribí es una enamorada de cualquier mariconada. Bueno, oso galdera, esan dezagun tipiko batekin ekingo dugu gaurko tarte honi. Nekane Balluerka, naiz eta ikerkuntza saria ere jasota izan, oraindik ere Euskal Herriko Unibertsitateko erretore bezala ere bazauzkagu. Nolako ibilbidea izan da, ez? Erretoretza kargu hori atzean utzi, aurrera egin aipatu dugu ikerkuntza saria, ikerketa murubelarri. Ze nola definituko zenuke, kokatuko zenuke Nekane Balluerkaren, bizi une hau, akademikoki, profesionalki? Nik hau bizi izan dudet, nire betiko ibilbidera etorriko banintz bezala, ezta. Berriro heldu diot irakaskuntzari, heldu diot ikerkuntzari, eta benetan nik uste dut nire medio naturala hori dela, ez. Orduan, alde horretatik, ni goxo bizi izan dut itzulera. Gertatzen dena da, behin erretore izan da, txapela hori ere kentzea kostatzen da, eta esperientzia bat hartu duzu, ezagutza batzuk ere
eskuratu dituzu, eta horren ondorioz, eskatzen diate, batzorde zientifiko aholkulari askotan egotea, patronato desberdinetan, eta egia esan batzutan nahiko nukena, baino lan zama handiagoa daukate. Une honetan, estresatuta nagoela esango nizuke. Hemerotekan arakatzen hasita, lerrobururen bat edo aurkitu nuen eta alaxe zioen. Nekane Balluerka, erretore izango da ez duelako aurkaririk. Halako, lerrobururen bat aurkitu dut, bere garaikoa. Balorazio positiboa egiten duzu, baina sentitu duzu exigentzia, bikaintasun hori eskatu zaizula kargu horretan aritzerakoan emakume izateagatik? Nik uste dut emakume izateagatik beti daukagula lan zama edo handiagoa, batez ere estereotipoak ere bultzatuta, gu oso perfekzionista gara emakume guztiak. Ez nire lankideengatik, nik gizon asko eta emakume asko izan ditut alboan, bultzaka eta nirekin lanean, baino bai, egia da emakume izatea jartzen dizula beti autoexigentzia maila altuago bat. Taldena aipatu duzu baita ikerkuntza saria jasotzerakoan ere. Ze garrantzia du ekipo horrek, sendotasun horrek, pentsatzen dut balantze positiboa horri esker ere egiten duzula, ez? Bueno, taldea da dena. Azken batean taldearen burua edo liderra pertsona bat da, baina talde lanik gabe ez dago ezer egiterik. Eta gero zu baita ere errektore bezala zure taldearengan konfidantza osoa izatea. Azken batean, zu zara burua, baina lana talde guztiarena da. Eta hori, gertatzen da baita ere ikerkuntzan, ikerketan talderik gabe ez dago ezerrez. Eta baita ere irakaskuntzan geroz eta gehiago. Nik askotan esaten dutenean, katedra askatasuna bai, baina ekipo dozente bat egon behar da, eta gauza batzuk adostu behar dira, eta asko zobelan egiten da taldean. Beraz, nik taldean beti sinestu izan dut. Edo nola ere, sentitu duzu, badakizu konstiente zara, askoren erreferente izango zarela, ziurrena? Bueno, nik ez dakit, askoren erreferente izango naizen edo ez. Nik bai nire lan akademikoan eta baita, eta askoz gehiago, errektore izan itzenean, lanak ahalik eta hobekien egiten saiatu izan naiz beti, eta gainera errektore zarenean, eta nire ustez herri honetan dagoen unibertsitate nagusienaren eta guztiona den unibertsitatearen errektorea zarenean, bazkenean erantzunkizuna sentitzen duzu, erantzukizuna handi bat, eta erantzun behar duzu, eta gero gainera, gu beti saiatu izan gara talde guztiak berdintasunaren balorea eta publikoaren balorea transmititzen, ez? Guretzat, unibertsitate publikoa, hezkuntza publikoa, osasun publikoa, dira oinarriak edozein gizartearen garapenerako. Benetan gizarte aurreratu batek eta gizarte inklusibo eta berdinkoi batek unibertsitate publiko sendo bat izan behar dugu. Adibidez, jarri gendun kasilla ez binarioa martxan, jarri genituen badibidez violentzia matxistaren kontrako protokoloa martxan jarri genuen, eta hor parte hartu zuen jende pilo batek unibertsitatean. Izan ere, ranking batean lortu genuen 3. postua, beti esaten dut. Bartzelonako autonomako eta Granadako unibertsitatearen atzean, gure unibertsitatea da violentzia gehien detektatzen duen unibertsitatea. Horrek ez du esan nahi, gurean violentzia gehiago ematen denik. Gu gara gizartearen isla. Baina bai jarri genuen martxan protokolo hori. Ez orduan, gu transmititzen saiatu gara beti publikoaren balorea. Eta hori erreferentzialtasuna horregatik etorri baldin bada, bane oso harro eta oso pozik. Edo nola ere, galdera bihurri bat ingo dizut horri lotuta. Behar bezain beste balioan jartzen dugu, daukagun unibertsitate publikoa, gizarteari egiten dion ekarpena, ikerkuntzatik abiatuta, oraintxe bertan aipatu dituzun bestelako balioen berrikuntza eta erreferentzialtasuna lantzen, ze egia da, unibertsitate pribatuei buruz, akaso askoz gutxiago dakigula, ez alor askotan, baina zuzenan badirudi beste balio edo estatus bat badutela. Eta aldiz publikoa kritikarako, ez dakit, badirudi dianan errezago jartzen dugula, Euskal Herriko Unibertsitatea. Bai, nik uste Euskal Herriko Unibertsitatea dianan errezago jartzen dugula, baina baita ere uste dut ohitu behar garela ere kritika jasotzen, ez? Nik beti entzuten ditut kritikak, saiatzen naiz argudiatzen, baldin banago ados esaten dez zergatik, ez baldin banago ados esaten dez zergatik ez. Eta uste dut guk ere unibertsitate publiko bezala esfortzu bat egin behar degula gizartearen erdigunean jartzeko. Egiten dugu. Uste divulgazio lan handia egiten degula,
baina igual esfortzu handiago egin behar dugu, eta baita ere uste dut gizarteak kontuan hartu behar duela ze altxor duen, eta zaindu behar duela altxor hori. Nik beti esaten dut, gure unibertsitate publikoaren kalitatea oso handia da, eta gainera, objetiboki, Shangaiko rankinean gaude, 20.000 unibertsitateen artean, euneko 2,5 onenen artean, hau da, 400 onenen artean. Hori harrotasunez sentitu behar dugu, zen azken batean, gure ikasle bat, ateratzen denean EHU-tik, marka hori darama berarekin, ez? Gure unibertsitatearen marka. Ordu nik bai, aldarrikatuko nuke, gure unibertsitatea errespetatua izatea gure herrian, baina baita ere autokritika bezala uste dut unibertsitatea ere erdigunean jartzeko ahalegin gehiago egin behar dituela. Nola baita esan dezakegulako unibertsitatea bera enpresa publiko garrantzitsuenen artean kokatu beharko genukela, ez da, jada erretore hitzarekin akaso ez garela jabetzen zer nolako kudeaketa eta ardura dagokion postu horri, ez? Komunitate asko gainera elkar gurutzatzen direna, zentzu horretan, zer moduko esperientzia izan da, ze zaporerekin, aipatu duzu autokritika, gauza batzuren arire izan daitekena, baina zenolako esperientzia garrasto garatzen zaizu, unibertsitatea osatzen duten langileekin, ikasleekin, oroar, zenolako esperientzia izan da? Ze pentsatzen dut, xamurra eta errazaretzela izango kudeaketa oso komplexua zen bar duelako. Bai, kudeaketa oso komplexua da eta esperientzia, esango nuke gogorra izan dela, igual baita ere nire izakeragatik, ez? Azken batean kontutan hartu, 4.500 irakasle ikertzaile inguru ditugula, 2.000 administrazio eta zerbitzuetako langile inguru, 45.000 ikasle inguru, gradu, master, doktorego. Orduan, egia da oso handia dela, oso anitza dela, baina bira, nik esango dizut niretzat esperientzia gogorrena eta baita ere azken batean satisfazio gehien eman didan esperientzia pandemiarena izan zela. Niri helerazi zidatenean unibertsitatea itxi behar gendula, hasieran pentsatu nuen ez dakit hemen zer gertatuko dan, ez dakit nola aterako garen aurrera, ez? Baina unibertsitatea itxi eta lehenengo egunean 600 irakasle matrikulatu ziren bideokonferentziak emateko pres geneukan plataforma horretan formakuntza jasotzeko. Niretzat izan zen 600 lehenengo egunean, orduan horrela joan ginen astero, 600 formatzen, eta uste dut 185 egin zuela lan bikoitza. Bai irakaslegoa, bai beste pertsonala, bai gure ikasleentzat izan zen esfortzua itzela izan zen, eta nik uste dut indartuak atera ginela, kolektibo bezala, kohesio handia izan gendula, eta ni oso harro egon nintzen gure unibertsitateaz, oso harroi. Izango nizuke, harrotasun gehiago sentitu nuen momentua hori izan zala. Egia da, edo nolare ahalegin ez, horretan, gero nolabaiteko erresakare etorri dela ez, pixka bat ez, inflexio puntua bai, zetorrenaren aurrean eutxi diezaiogun, ez, ikasleek ikasteko, ez, grin hori akaso, ez, ahalegina areagututa langileak, oroar ez da, orain ze puntutara heldu gara horri begira jarrita, ez, balorazio ona bai, baina ze puntutan gaude. Baina eske normala da. Pertsona batek bere esfortzu, gehienezko esfortzu ematen duenean, ezin da egon gehienezko esfortzu horrekin denbora asko, ez? Esaten dizut ikasleena, nik 2 alaba dauzkat gure unibertsitatean ikasten, ez duen kontemplatzen besterik, bata medikuntza ikasten du, besteak erizaintza, eta biak egon ziren, ni erretoren nintzen bitartean, ikasten, beraz nik 2 aldeak ikusten nituen nire etxean bertan, ez? Beraientzat esfortzua izan zen izugarria, gure irakaslegoarentzat ez dela eta guztiontza bezala. Orduan, normala da, horrelako esfortzu baten ostean, relajazio pixka bat ere behar izatea denek, ez? Baina adibidez, gure online teknika guztiak eta gure azpiegitura guztia berrindartu egin genuen. Eta nik esango nizuke, Espainia mailan, hainbeste baliabide martxan jarri zituen beste unibertsitaterik ez dudala ezagutzen. Eta nik asko ezagutzen ditut, batez ere unibertsitate publikoak, estatu mailakoak. Orduan, hor aurrera pauso bat eman genuen, gainera formakuntza hori hor daukagu. Eta nik uste dut indartuak atera garela.
Orain, gauza batzuk berriro, puzle hori berriro berkolokatzen saiatu behar gara, baina honik balorazio positiboa egiten dut. Aipatu duzu gainera hori berrikuntzari begira, esan genezake Euskal Herriko Unibertsitateak hor erreferente izateko arrazoiak ematen dizkigula. Horrekin batera, zuk ahalegin handia egin duzu, mugaz gaindi, ez bakarrik nazioartekotzea postuarekin, baizik eta Euskal Herria bera ez, euroerregioaz askotan hitz egiten dugu, non kokatzen dugun ez, Araba eta Gipuzkoa, Nafarroa hor da, Ipar Euskal Herriaren unibertsitate sistema ere ez, beste mapa batean kokatzen da. Zentzu horretan zein da zure ez dakit nola, eramaten duzun edo, zigur oraindik ere parte hartzen duzula, baina, hor zen izan da erronka handiena edo behintzat esaten duzula, lorpen hau benetan nerekin daramat. Begira, niretzat oso lorpen hona izan zen, ez da nirea da aurrekoena ere bai, noski hau dena da jarraipen bat, nik ez detuztenik meritu berezirik dudanik, ez? Nire aurretik beste batzuk egon ziren, eta azken batean guk hori jarraitu dugu eta gauza batzuk hobetzen saiatu gara, ez? Baina adibidez, Bordeleko Unibertsitatearekin eta eta egin genduen euroerregioaren inguruan kampus, mugaz gaindiko kampus hori niretzat izan zen oso lorpen handia, ez? Hori sendotu gendun, eta hori sendotu genulako egin genduen beste 8 unibertsitateekin Enlight deitzen den aliantza oso indartsua, zen unibertsitate horiek dira goi-mailako unibertsitateak. Nik lorpen horretaz, arrotasunez begiratzen dut lorpen hori, eta gainera hori beste gauza bat ere, Frantziako gobernuak eman zigun sari bat, guri eta Bordeleko Unibertsitateari, sari bat partekatua hori egiteagatik, eta gero niri Chevalier de Orden de las Palmas Académicas hori ere. Goi-mailakoena, ez? Beraientzat, eman ziaten, eta hori nik uste dut eman zigutela, kolaborazio hori benetan asko garatu genuelako, ez? Orduan, horrekin geratzen naiz, baina horrekin batera ere, nazioartekotzeari begira, nik beti uste dut kautela batzuk izan behar ditugula, ez? Nire ustez oso garrantzitsua da gure sustraiak ere mantentzea. Beti munduari begira, baina gure sustraiak mantenduz, ez? Gure talentua beti zaindu behar dugu, niri ez zait gustatzen retentzio hitza. Retentzio hitza niretzako beti daukal kutsu negatibo bat. Eta nik hori asko eztabaidatu da jendearekin, nire gustatzen zait gure talentua zaindu eta gero talentua erakarri, ez? Baina kontu handi zen, adibidez, losuk jarri du nazioartekotzeari begira, jarri du permanente izateko edo postu iraunkor bat izateko 9 hilabete eman behar dituzu kanpoan, ez? Nik hori uste dut emakumeentzat ez dela batere ona. Hori emakume bati eskatu aldigu, behin iraunkorra denean. Gero bai eskatu aldiozu haizuzuk nazioartekotzea egin behar duzu, unibertsitate batetan egoteko kanpoko gauzak ezagutu behar dituzu, baino ez zure lanpostua finkoa lortzeko hori, ez? Nahi bazu gero hitz egingo dugu gehiago horren inguruan, baino beti hor kautela batzuk izan behar ditugu. Aipatu duzulako, emakumeen talentua ere arriskuan badela, aipatu duzun arrazoiagatik, baina gehiagizko lehia ere agian zentzurretan aipatzen zenuen, ez? Berriako lerroburu bat bazen, ez? Maite Lozanorekin izan zenuen elkarrizketan, gehiagizko lehiak emakumeen talentuan kaltea eragiten duela, arriskuan edo gutxitu egiten duela. Bai, hori da, nik horrekin lotuko nuke oraintxe esan dudana, ez? Azken batean, emakumeen autoexigentzia ja oso gogorra da, eta gero unibertsitatean karrera akademikoa egiten duzunean, ez dakit, beti esaten da, zure ekarpen handiena 40 urte baino gutxiago dituzunean egiten dezula, ez? Eta nik uste dut hori horrela dela. Orduan, emakumei zer gertatzen zaigu, gure karrera akademikoaren momenturik egokienean gaudenean, baita ere, edo lehenago, baita ere hartu behar dugu erabaki bat, ez? Ama izan nahi dugu, semeak edo alabak izan nahi ditugu. Eta, klaro, momentu horretan, zure produzio zientifikoaren momentu egokienean zaudenean, erabaki hori hartu behar duzu, eta erabaki hori hartzeko izan behar duzu babes handi bat. Edo babes handi bat daukazu zure etxean, edo zure gurasoekin, edo zure bikotearekin, edo bestela oso zaila da hori mantentzea, ez? 125 bakarri gara katedradun, ikertzaile nagusi 130. Nik gauza bitxi bat ikusten nuen, ez, gaztean nintzenean, eta da, nire egonaldiak egin nahi ditunean, nire lehenengo egonaldia egin nuen, oraindik, bikotearekin nengoenean, baino, ezer gehiago, oso errez egiten duzu.
Baina bigarren egonaldia egin nuenean, nire alaba txikienak 3 urte bete berri zituen, eta zarrenak 5 urte bete berri. Eta, klaro, nik hor ikusten nuen, gizonak joaten direnean kanpoan, askotan emazteak beraiekin doaz, eta familia beraiekin doaz. Emakumeen kasuan, gehienak bakarrik joaten ginen. Eta, klaro, nire kasuan nik zorte handia izan du, nire senarra gelditu zen ume txiki hoiekin, ni hainbat hilabete kanpoan eman nituenean, nire gurasoek ere laguntzen zioten, baina bera zan, egunerakotasunean, ardura eramaten zuenean. Nik ez dakit zenbat gizon zeuden orduan, eta oraindik ez dakit gaur egun zenbat gizon dauden horretarako prest. Eta gizarte bezala hor, uste dut oraindik urrats asko eman behar ditugula. Hor, gauza deigarria izan daitekelako, emakumezkoak askotan ez goazela goi mailako lanbide lerroetatik, industria izan daiteke, horren adibide ageriko bat, ez? Badirela, gaur egun gainera, berrikuntza adimen artifiziala, robotika, zenbat eta zenbat aukera, baina deigarria dela, gela handietan emakume bakarra ikustare oraindik ere gertatzea, ezta? Eta aldiz, unibertsitatera defektuz bideratutako emakumen gehiengo handi batek, ausartuko naiz esatera, ez du planteatu ere egin akademiaren bidean segitzea, ezta? Lizentziatu eta lanera, edo ekoiztera, edo dagokizun beste rol bat betetzera, ez? Gerozta gehiago, Gerozta gehiago joaten dira akademiara, eta horregatik nik uste dut hor diskriminazio positibo bat eta hainbat baldintza hobetu behar direla. Egia da, losuk baldintza batzuk hobetzen ditu, orduan ez du nahi ere horren kontrajo, ez? Baina lehen aipatu dizudan baldintza hori niri ez zait gustatzen, ez? Eta gero zer gertatzen zaigu emakumeekin, ba nik uste dut estereotipo horiekin iristen garela unibertsitatera gaino, ez? Adibidez, automozioko ingenieritzan ez dago apenas emakumerik. Informatikaren izena zeukanean emakume asko zeuden. Ingenieritza informatikora pasatu garenean oso gutxi. Baina adibidez, adimen artifizialean 40% emakumeak dira. Orduan, nik uste dut hor, oraindik badauzkagula, hainbat estereotipo horien zama oso ondia dela. Orduan, lan asko daukagu egiteko, bai lehen hezkuntzan, bai bigarren hezkuntzan, nik esango nuke unibertsitatean baino gehiago. Unibertsitatean bagoaz pixkanaka muga batzuk apurtzen naiz eta oraindik daukagun ibilbidea oso handia da, ez? Adibidez, emakume asko daude medikuntzan, bai, zergatik? Notariko berenak ere beraiek dauzkatelako batxilergoan, eta medikuntzara sartzeko oso nota handia behar da publiko batetan sartzeko. Pribatuetan ez hainbeste, baina publikoetan bai, orduan, nik uste dut hor, emakumea sartzen direla, baina gero zenbat zerbitzu buru dauzkagu emakume. Hor oraindik ibilbide handia daukagu. Pentsatzen dut, giro alderrebesak oro harrere badaitugula, pandemia osteak ere, horre alako laginetan eragina ere badutela. Galdetu nahi nizun, pixka bat ikerkuntza sariaren arira, unibertsitateak gizartari, ekarpena egiten dion horretan, pandemia oste honetan oso polarizatutako garaiak dira, oso garai konbulsoak egin batean. Egia da, garai guztietan begira jarri ezkero, baten batek esan dezakela, bai, eguraldia bezala, ez? Baten bate dio, eguraldi aldrebes da bilela, baina beti egon da nahiko aldrebes. Hala ere, pandemia oste honetan, nola ikusten duzu gizartearen osasuna, zentzurretan, ez dakit, zen nolako begira da, edo ze hausnarketa egin genezake? Nik uste dut pandemia izan dela izugarri gogorra guztiontzat, eta pandemiaren osteko garaia oraindik gogorra izaten ari dela, ez? Nik pandemia garaian, eskatu zian ministeritzak, eskatu zigun hainbat unibertsitateri, gizartearen osasun psikologikoaren inguruko ikerketa bat egiteko, ez? Nik pixka bat itzalean zuzendu nuen, eta lankide batek eraman zuen benetan lidergoa, baina hor bai ikusi genuen emakumeek asko sufritu zutela, zeren etxean hor lan bikoitza zeukaten, gaztek izugarri sufritu zuten, ikuste dut beraien espektatibak oraindik okerragoak izan zirela, ez zeuden oso ondo, baina okerrago egon ziren, gero bere hurbileko bati agur esateko aukera izan ez zuen pertsona trauma batekin gelditu dira, niretzat hori izan zen oso horra. Nik badakit kudeak eta oso zaila zela, baina hor erabaki batzuk ze gogorrak izan ziren, zen esan bezala, trauma asko utzi genituen atzean. Gero langabezian gelditu zen jendearen ere oso une latza izan zen,
Eta normala da, horrelako esperientzia bat izan duen jendearentzat hori oso gogorra izatea, ez? Orduan, gizartea ukituta, oraindik ukituta gelditu da, ez? Baina, bueno, nire egia da pertsona itxaropentsu bat, ni optimista naiz, naturaz optimista naiz, ez naiz esaten dutena naif optimista ingenuietakoa, ez oso errealista naiz, baina pentsatzen den naiz eta gizartea polarizatua egon, gizartea individualista izan, eta nik uste dut individualismoa ere espazio handia hartzen ari dela, baina oraindik badago kolektibitate bat, kohesio bat, euskal gizartean oraindik badago hori kohesio sensazio hori, eta nik pentsatzen dut, badauzkagula baliabideak aurrera ateratzeko, beraz, saia gaitezen eta lortuko dugu. Zentzu horretan, itxaropentsu jar gaitezen, egunotan asko hitz egin da, hezkuntzaz, auzi neko konplexua mahai gainean badago, baina euskararen osasunari heldu nahiko nioke, pixka bat azken txanpa honetan. Asko defendatu duzun auzia izan delako, unibertsitate publikoa, baina euskarazkoa, ez da? Nola ikusten duzu kontua, segia da, nahiko giro nahasiak bizi ditugula baita zentzu horretan ere, Bani itxaropentsu nago hor ere. Egia da, duela 2 egun egon nintzen mahai bat moderatzen, Agirre Lehendakari Zenterreko 10. urteurrenean, eta hor aditu asko egon ziren euskal kulturaz eta euskararen inguruan, eta baita ere giza eredu jasangarri bat nola bultzatu, zen puntutan gauden, eta hor nire mahai inguruan egontzan interbentzio bat niretzat oso interesgarria, zen atzean, egonda ikerketa bat 16-18 urte bitarteko gazteekin, hau da, 2000 urtean jaio ziren gazte horiekin, zen hauek denak D ereduan ezitu dira, baina euskararen erabilera bigarren maila batetan jartzen dute. Euskaldun sentitzen dira, baina ez dute sentitzen guk sentitu izan dugun bezala euskararen erabilerarako behar hori, ez? Nik uste dut hori landu daitekela, zeren oinarria da, orain gazte jendeak lehen baino askoz gehiago ezagutzen duela euskara. Eta hori da oinarria. Beraz, nik uste dut erabilerarako ere baliabideak baditugula, eta ni oso itxaropentsu nago, eta nik beti defendatuko dut. Euskal Herriko Unibertsitatea da hemen euskararen garapenerako baita ere elementu nagusienetarikoa. Zen askotan leporatzen digute ezin dugu euskaraz ikasi, ez dakiz zer, ia 100% euskeraz ikasi daiteke. Oso karrera gutxi daude, non euskeraz ezin daiteken ikasi. Bata izan daiteke medikuntza eta ospitaletan. Eta hori ere, ateratzen diren plaza gehienak, edo guztiak esango nuke, elebidunak direla. Batzutan ez dira betetzen, ez dagoelako espezialista bat, horretan euskeraz dakiena, edo ezin dugolako lortu. Baina nire ustez, urratsak oso handiak izan dira, Euskal Herriko Unibertsitatea erreferentzia da euskera irakasteko, eta lehen esan dudan bezala, zaindu behar dugu, beti dago hobetzeko. Ni oso autokritikoa naiz, beti, benetan, pentsatzen dut emakumea naizelako, baina baita ere jar dezagun balorean zenbat lan, zenbat aurrera pauso eman diren, eta nire ustez Euskal Herriko Unibertsitateak hor jokatu duen papera izugarria izan da. Zalantzarik ez daukagu, zuk jokatutako paperare oso garrantzitsua izan dela, Euskal Herriko Unibertsitatearen ez azken edo erretore garai horretan bakarrik, aurretik eta baita gaur egun ere, naiz eta eskuzabaltasun osoz lantaldeari ere aitortzen diozu, garai ezberdinetako lantaldei eta lankide eta kolega ezberdinei. Edo nolare, aitortza hainbat izaten segitzen duzu, akaso euskal komunitate gizarteak ere aitortza gehiago egin beharko lieke, emakume referente ezberdinei, hori guk geuk esateko, lizentzia hartu dezakegu, azken txanpa honetan nekane. Eskatuko dizut batetik, zure ibilbide akademikoa nahi baldin baduzu, gobernantza alorra ere tartean sartu delarik, ikasketarako gogoan duzun momentu zail bat, baina, pixka bat esan duzu optimista zarela, realista baina optimista. Balio izan dizun, baina momentu kritiko bat, zein gogoratuko zenuke, zein hautatuko zenuke, bat hautatzaren? Utzi behar dizkezu 3 hautatzen. Gobernantzari dagokionez niretzat momentu, esango nizuko euforiko bat, izan zen medikuntza eta erizaintzako eraikina lortu genuenean. 1981tik zegoen errebindikazio bat izan zen, eta nik ikusi nuenean bi sailburuak lehendakariak hori publikoki esaten esan hau badago eta lorpena izan da, eta hori izan zen momentu euforiko bat.
momentu unkigarri bat niretzat, nire agurra, nire azken ikasturte irekiera ekitaldian, jende batzuk zutik jarri zirenean, edo txalotuz eta txalo zaparra da luze bat entzunuenen, esan, bueno, nekan ez zerbait ondo egin dugu, eta niretzat oso polita izan zen. Eta gero, agur esan nuenean, jaso nituen mezu asko, nire irakasleen partetik, eta bereziki gogoratzen dut irakasle bat medikuntzako emakume eta nahiko feminista batek kamelia batek ekarri zidan. Eta esan zidan, bida, nekane, azken hilabetetan, egon naiz kamelia hau zuretzat zaintzen. Ekarri zidan, olako, bueno, eta esan baina nola ekarri diazu, bai, zuretzat badakite lora hau gustatzen zaizula, eta gainera da ezetasuna gustatzen zaion lora bat, eta zuretzat zaintza eskatzen duena. Bai, zaintza eskatzen, egunerokoa. Hori da. Eta esan zidan, eta bueno, zuk zaindu gaituzu eta orain hau zuretza da. Ja, negar gurea sartu zitzaidan, ez? Eta orain berriki ere, egin diate, bueno, honoris causa egin diate Txileko unibertsitate batetan, eta egin diate, zen eta nire ustez, unibertsitate horrek dauzka kampus asko, eta nik martxan jarri nituen mehatza gintzako master batzuk, esango genuke, espazio edo beraietzat pobreenak ziren lekuetan, ez? Eta pentsatzen genduen horrek ez duela agian lore gehiegi emango, eta aldiz oso ondo junda, nazioarteko zea eman die, eta nik ere, ni ere oso harro nago, zen izan zen apostu bat, hor laguntza egin gendun, guk ere asko ikasi gendun, zen guk doktore asko dauzkagu, baina beraiek dauzkate minak, eta hor daukate yeso eta kobreko mehatza gintzarako ere teknologia daukate. Eta nik uste horre egin gendula partnership bat edo kolaborazio bat oso polita, eta horrek ere fruituak eman ditu, eta niretzat oso pozgarria izan da baita ere. Nekane Balluerka Lasa, gaur geuren emakume arratzatalean, mila esker gaur gurekin izateagatik. Zuei eskerrak benetan.